Jaialai festa bat izan da Gernika Lumon. Erkiagak eta Zabalak irabazi dute Jaialai Winter Series txapelketaren ligaskako lehenengo partidua. Partida hau ikusgarria izan da Gernika Lumon, hain zuzen ere, Erkiaga eta Zabalaren aurkariak lekerik abiazkoa eta barandika izan baitira. Bi hauek gernikarrak dira eta sekulako lilura piztu du herritarren artean. Hirugarren setean nagusitu zaizkie barandika eta lekerika gernikarrei. Erkiaga eta Zabalak hirugarren seta irabazi dute eta barandika eta lekerika oraingoan galtzaile bilakatu dira. Horrez gain, Beaskoetxea ere arituko da torneo honetan eta Aldazabalekin Arberen eta Lopezen kontra arituko dira.